aurten 30 urte betetzen dira, Francisco de Zurbaran estremeñoen etxea Zarautzan sortu zenetik. Garai batetan Extremaduratik etorritako etorkin ugari bildu ziren Zarautzan eta euren kulturari eusteko asmoarekin elkarte hau sortu zuten. Dagoenekoz gure herrian ondo sustraituta dagoen elkartea da eta badira 22 urte Inurritzako zelaian Extremadura eguna antolatzen dutela. Aurten ere, igande honetan ospatu dute eta giro aparta izan da bertan. Ohikoa den bezala, edozein herrialdetako kulturako bi ardatz nagusi plazaratu zituzten. Euren musika eta dantzak, folklorea hitz batetan eta euren gastronomia. Zeruaren mehatxupean egon bazen eguna, azkenean euririk ez eta festa giroa ederra izan zen Inurritzako zelaian. Lehen da bizi, ohikoa den bezala han bildutakoak musikari tartetxoa eskaini zioten eta ona hemen bertan entzun genuena. Nafarroako Extremadura etxeko dantza taldea dugu, lehen da bizi, abesti bat eskainiko diguna. Raíces y brotes izena duen dantza taldea. Irudietan ikusten ari garen bezala, giro aparta zegoen San Pelaion eta bertan izan genituen baita ere udal ordezkariak. Estremeñoek gonbidatu eta zerbait jan eta edateko aukera izan zuten gure zinegotziak. Irudiak ikusten ari garen bezala errepaso bat ere eman diezaiogun jardunaldi hauei, zeren joan den igandean hasi ziren. Urtero egiten duten bezala, Francisco de Zurbaran etxean egin zuten irekiera ekitaldia eta aurten horma pintura berriaren estrenaldia egin zuten. Astean zehar, egunero ekitaldi ezberdinak ere antolatu dituzte. Horrela, astelenean bingoa izan zen edadetuentzat. Aste artean, enplegu tailerra 25 urte baino gehiago dituztenentzat izan zen hitzaldiaren gaia. Asteazkenean gurutze gorria izan zen hitzaldiaren arduraduna eta lehen laguntza eta larrialdietako ikastaro bat eman zuten, baina erne, zeren umei zainketa egiteko zuzendutakoa. Ostegunean aurrek marrazki lehiaketan parte hartzeko aukera izan zuten eta ostiralean ui txapelketa ere antolatu zen. Atzoko jaira itzuliaz goizean goiz, migak jateko aukera izan zen, gosari gisa. Jarraian toka txapelketa eta dantzaldia. Baskari herrikoian hainbat jende hurbildu zen, Zarauzko Extremadurako elkarteko kideak eta baita ere Gipuzkoa osotik etorritako beste hainbat estremeño ere. Arratzaldean, pailazoak eta dantzaldiaren amaierarekin jardunaldiei ere bukaera ematen zitzaien. Dena den oraindik ekitaldi berri batzuk iragartzen digute aurrera begira. Horrela ostegun honetan eskulanen tailerra izango da, belarritakoak egiten ikasiko dute bertaratzen direnak. Ostiralean bideo emanaldia. Los refugiados de los barrancos ikusentzunekoa eskainiko da. Azkenik datorren larun batean eta azken urteetako ohitura jarraituz, antzerki bat eskainiko dute Lizardi antzokian, Las Tres Casacas del Marqués de Letorie, Juan Pablo Ortegaren antzeslana, ikusi eta gozatu ahal izango dute nahi duten guziak. Igande honetako emanaldira itzuliaz, hau da, estremeñoen egunera, gogora dezagun bukatzeko,
Raíces y brotes dantza taldearen emanaldiko zatitxo bat. Yo supiera que